zerietan jaiki gara, Madrilen, eta gero hori bertan jo dugu, 8:04 7:00 egon gara, eta gero errubera bat pintxo jaku, eta ezin izen dugu aldatu, eta orduen gero etorri behar izan da grua, ezin izen duzku gruak lagundu bertan lekuen orduen erun behar izan da garaje batera, eta orduen dana berandutu jaku pilo bat, eta heldu gara in extremis heldu gara Lekeitixora. Dena bildu nuen estu, sekula zintazen jausi zau. Nik esango nuke Euskal Herrixen ez garela bape kultura zaliek. Eta naizta igual esan baietz, gero benetan ez gara, eta ikusi dugu zelan joan dien aretuek utzitzen, bai pelikulak ikusteko, bai kontzertuak ikusteko, bai liburu dendetan, ez? Gero eta jente gitxia joeten, eta ez dago hainbeste mugimendu. Ez dakit oso ondo horri buelta zelan emon aldiakon, baina bai uste dela garrantzitsue konturatzie gure inguruen dekogun sortzailei buruz, eta jutie gure inguruen egin dabien alegine begiratzera eta apresiatzera herriko zine txikixetara, ikustera pelikulak edo liburudentara, liburuk irakurtzera, kontzertuetara, kontzertuk ikustera. Uste delako hor dauela benetan kulturaren magia, ez? Eta badatxa logarrixe horren alde borrokan dabizen danen lana. Nik ene hurbiltzen bazara zure marrubizko Espainekin. Areto txukun bat da, gustora entzun gara, soinu proban, eta badekot gogu leku holan itxi eta eroso baten jotzeko Lekeitixon ez dugulako ondinok horiein, bai egin dugula hori, baina otoio, baina dan autente eta leku oso txiki baten, eta gero kalien ibili gara, baina holan ez. Eta badekot gogu pixkat, hori esperientzia pixkat relajau hau edo, bizitzeko garazikin, garazi lehenengo aldiz dagoela gurekin Lekeitixon. Porque vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises. Nik eskerrak benetan unkigarrixe delako, bira hasi dugunetik jo dugu zen kontzertu danak eta danak ezpadi igual batez, danak egon dilako beteta, eta badakit hori oso zaila dela lortzi gure inguru honetan, eta ni super eskertuten hau, bakoitzari errepikatzen dabena, ez dabena errepikatzen, gomendatzen dabena, pixkat kutsatzen dabena hortik, jende horrek benetan ez daki, zemateko mesedi egin dozkun, eta zematu duintzen dauen gure lana, azkenean gure lana hori da, eta bagabiz ezinien lortu nahi zen lan duin bat, eta holako jentiek laguntzen dozku egunero pixkat hobetzen. Pam para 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 Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Zer esan, ona zatoz apal lanera eta dator Xabi, eta elkarrezketa baten bihotzut hemen, momentu honetan da. ¿Cómo será y cómo será la felicidad? Huele a tormenta de verano. Gauza bat, azken barratu biherko banuen Lekeitixetik, beti gaztetatik egin izen dugun plan bat izan dela, playara etorri eta palmera jan. Nik gauza bat akordauko baut, die hemengo palmerak. La felicidad.